Erretreta erreforma dekretuz pasatzea gobernuak erabaki ostean mobilizazioak ezker eskuin eta datorren asterako ere greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek. Arratsaldeon ikusentzuleok aktualitatearekin hasiko gara, baina gaurkoan kanbora ere joanen gara. Bertan suhiltzaile batek gose greba abiatu duelako xehetasun guztiak emanen dizkizuegu eta literatura ere bai gaurko saioan. Bainolet izeneko filma estreinatuko da gaur, Maia Iribarne eta Pascal Irigoyenek 2020an Durangoko azokan irabazitako sorkuntza bekari esker egin duten luzemetraia. Asteragoaz! Erretreten erreforma plantan emateko gobernuak 59.3 artikulua erabili ondotik protestei eustea erabaki dute sindikatuek. Baionan hain zuzen elkarretaratze bat antolatu zuten atzo bertan eta mobilizazio espontaneo bat egitea erabaki zuten erdiguneko karriketan. 59.3 artikuluaren erabilpena demokraziaren kontrako eraso bat izan dela diote sindikatuek. Eta gaur goizean intersindikala Baionan elkartu da mobilizazioi zer segida eman erabakitzeko. Martxoaren 23rako aurreikusitako greba mugimenduarekin bat egitea erabaki dute eta aurreratu dutenez datorren astea ekintzen astea izango da. Martxoaren 23rako deitutako greba eguna baino lehen, hitzordu bat antolatu dute gaur bertan Behobiako biribilgunean. Arratsaldeko 6:30 elkartuko dira blokeatze ekintza batentzat. Gose greba abiatu du Ogelik. Kanpoko suhiltzaile bolondresa da eta azken urteetan kasernako buruak jazarpena egiten ziola salatu du, jazarpen morala. Kutsu homofoboa duela salatu du abokatuak eta egun ikerketa auzitegian dagoen arren ez diote kontratua berritu eta kaleratua izan da. C'est un contrat renouvelable tous les 5 ans. Et aujourd'hui, moi, on m'a dit non, on n'a plus besoin de vous. Mais voilà, c'est la fin, quoi. C'est terminé les pompiers pour moi et... Gose greba abiatu du entzuna izateko modu bakarra dela dio. Et j'ai envie de pouvoir aussi prouver. Aujourd'hui, on est 3 à avoir porté plainte à Cambo. Kanbon hiru suhiltzaile jarri dugu jada salaketa buruaren aurka. Gutxienez barne ikerketa bat ireki beharko litzateke dio. Entzutea. Zenta... Gose grebarik gabe ez dute entzuten eta bederen entzutea izan da itzordu bat, 10 minutuko itzordu bat, eta ez dute deus entzun, ez ditu ere ez da bere prebak erakutsi izan. Nous avons des preuves matérielles. Baditugu proba materialak laguntza eskatu duela probatzen dutenak, baina ez duela erantzunik ukan. Eskubidea du erraiteko, inork ez nau entzun. Zergatik, administrazionek, biktima izan naizen gaiagatik ez du ezer erran nahi. Dans une famille avec des violences conjugales, j'avais besoin des pompiers. Ils venaient sauver ma maman. Haurtzaro zaila izan nuen eta maleruski askotan deitu behar izaten nien suhiltzailei laguntza eske. Beti izan dut arginik ere suhiltzaile izan nahi nuela. Erabakidu bolondresa izaitea, tipidanik. Duela hamarkada bat ari da bolondres gisa lanean eta lehenbailen suspensioa bertan behera uzteko eskatu du. ko Durangoko azokako sorben beka irabazi zuten Maia Iribarne eta Pascal Irigoyenek Bainolet izeneko lan edo proposamenarekin. 2021ko uztailean filmatu eta gaur estreinatuko da Donibane Garaziko zineman. Hasi ginen 2019an proiektua beraz garatzen eta bidean modifikazioa hainitz, aldaketa hainitz eman dazkogu. Pausuz pausu beti adaptatzen ginuen azken finean astapeneko ideiatik badua hainitz, mena gauza behi bat zure ez egidazko. Durangon erakutsi ginoela pixkat bidean zen emaitza bat, 4 kapitulu osatzen zutena, eta da 50 minutuko filma bat ikusten dena osorik. Hasiera batean, Bretainan filmatzeko aurreikuspena bazuten ere, azkenean Eieralarren, Nafarroa berean kokatu da Bainolet. 2020ko udan, entxegu batzu egin ginituen Eieralarreko egian, eta azken finan hartu ginen egian untsa ginela, laguntzen gituztela. Buruan ginituen
buruan ginoen imaginario horrentzat biziki leku egokia zen, ez dakit, iduristuen, pentsatzen ginituen zenen leku guziak hor zirela, eta hori ginen, azkenean zenako joan urrun edo horren egitera, hortxe iten aldugularik, asmatzen aldugularik hortxe ere, gure egi fiktibo hori. Bainoleten, egun handia hurbiltzen ari da. Izan ere, bikote baxinafartarrak sortu duen Bainolet herri fiktizioa zapaldutako populuek birkonkistatutako herri bat da. Eta bertako gazteek helduarora pasatzeko zeremonia bat egin behar dute, tartean Luisa protagonista. Luisa, sakrifizioaren zat pres da. Historio horiek segituz zeharkatzen dugu pixkat erriko bizia, eta deskubritzen ditugu erriko giro desberdinak, ohitura behiak, kode eta lege behiak, eta ara deskubritzen dugu hor eraikitzen ari den erri bitxi hori. Errekako espiritua deituko dute. Erri behi baten asmatzea guk hori erabili dugu sustut galdera batzuen pausatzeko. Hori da gehiago gure helburua eta horretarako gomitatzen zuztegu filma ikusterat. Galdera horiek momentuan berean elkarrekin partekatzeko edo. Eta horretarako parada izango dugu gaur eta bihar Donibane Garaziko zineman, horregongo bai dira jendearen galderak erantzuteko, ordu gutxi faltan gogotsu, urduri eta barru errekak. Kojontea ondiarekin. Zinez. Bai, eramanak gira pixkate. Azken momentu horiek beti zailak izaiten dira, ustez badira, initz gauza pentsatzeko denbora berean, grabaketa momentuan hainitz partekatu dugun proiektu bat izan da, gero muntaketa prozesu luze bat izan da ere, nun aski bakarrik ginen ere, edo aixe talde mugitzagoan, eta beraz, beste pausu bat da berriz hori partekatzea jendeari, beraz, horrek badu ere estres pundua, eta ikusiko, gogoa du, ere, beldurra ere fiskat. Azken jokoaren tenorea dugu. Aste artean Donostian egongo dira eta datozen asteetan Hendaian, Iruñan, Donapaleun eta Baionan besteak beste. Ikusentzuleo kostirala da eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu eta bertsoekin hasiko gara gaur arratsaldeko 7etan Azkainen Haizea dator ekimenaren baitan. Haizea dator bertsularien lagunak elkarteko transmisio lantaldeak sortutako ekimena da. Ekimen honek Lapurdi, Baxenabarre eta Xiberoko bertso eskoletako ikaslei eta jadanik bertso eskolatik atera diren bertsulari gaztei bertso saioetan kantatzeko aukera ematea du helburu eta beraz gaur arratsaldeko 7etan Naia Sasko, Josu Txoperena, Martxel Agirre, June Elizondo, Aira Aizpurua eta Aize Lekuona izanen dira esan bezala gaur arratsaldeko 7etan Azkaineko Alboa ostatuan. Eta orain Garazi eskualdera joango gara, ez da, Aitor? Bai, hala da, ikusi berri dugun erreportaian aipatzen bezala, Bainolet filma gaur estrenatuko bai da Donibane Garaziko zineman, beraz gonbidapena ikustera joateko, bai gaur edo bihar, eta Garaziko eskualdatik mugitu gabe bihar bertan Bantzai eguna antolatu dute, Lasako herriko gelan, Donibane Garaziko gazteek eta gaztetxeak antolaturik, eta egun osoko plana eta festa antolatu dute bigarren urtez. Egueritik goitik aperitifa eta bazkaria Paskalek alaiturik arratsalde osoan Atzabale txarangak animatuko duen arratsalde giro ederra. Aipatu bazkarian parte hartu nahi baduzue 10 eurotan izango dela eta aurretik toki hartu behar dela eta menu benetan ederra eskaintzen dutela. Salda, ajoarrieroa, ardigasna, etxeko bizkotxa, kafea eta nola ez, ondo amaitzeko digestifa. Esan bezala aurrez izena eman behar da eta arratsaldeko 8 goiti baina animatu garenean kontzertu andana. Tartean, Ahozakil Connection punk talde ederra, Sara ingurukoa, Sareta inguruko taldea, baina baita Depexus, Dena eta Espalak. Eta hoxe proposatzen dizuet, nolabait berriz ere punk doinu ez gozatu nahi baduzue Saran, o Saran barkatu Donibane Garazi inguruan, lasan, punk doinuetara itzuli eta berriz ere larunbat ederra pasatzeko aitzakia.
Mila esker Aitor, eta basaran bizi den artista batekin, musikari handi batekin jarraituko dugu, kasu hontan Ruper Ordorika, ez da, Jurre? Hori, nik aipatuko dizuet igandean iraganen den hitzordu bat, hain zuzen Urruñan iraganen da, eta hitzordu hau Urruñako ikastola eta Piarres Lartzabal kolegioaren alde izango da. Arratsaleko 4:00 aintzina Urruñako ikastola eta Ziburuko kolegioko ikasleak oholtza gainera igoko dira, eta ondotik Ruper Ordorika, esan duzun bezala abeslari handiak kontzertu bat eskainiko du. Ruper Ordorikak 2021ean kaleratu zuen azken diskoa, Amour et toujours deiturikoa. Bertan kantariak estilo kubatarrak jorratzen ditu, herrialdea askotan bisitatu baitu eta bere bizipenak ere diskoan islatu ditu. Jakin behar da, lez aurretik sarrera eros daitekela 12 eurotan, eta bestela han bertan igandean 15 eurotan salgai izango da. Mila esker, ikusentzuleok beraz hor dituzue asteburuko planak, gaurkoan Ruper Ordorikarekin amaituko dugu asteburuan.